Oindala 4 urtetan hasi ginen mugimendu honekin, justo gurekin dagoen ikasle bat barmen zagualarik, eta pentsatu genuen lego pizka mugitzea ikastetxe barruan. 4 urte ondo urte zitzaigun, arrasatea joan ginen, mikro FLL bat egitea, eta gero Euskadiko txapelketa Gasteizen izan zanez, Gasteizen egin du eta guztua geratu ginen. Eta pasan urtean berriz hasi nintzen ikasgai baten barruan, teknologiako ikasgaien barruan, Derrioko ikasgai bezala, sartu nuen lego robotika erakustea. Eta ondo urte zan baita, eta urtean erabaki hartu genuen jarraitza honekin, eta eraberean honenak, edo bentsat nahi zutenak, parte hartzia FLL. Asmoa da gehien bat, teknologia sendotzeko, teknologiari beste gai bat gehitzeko, ez izatea betiko elektrizitatea, mekanika, pneumatika, kasu honetan robotika eta programazio izatea. Horten garatzen ari garena da itsasontziko merkantzia. Eta pizka bat bilatzen arazoa eta konponbideak batez ere pandemia izan dela eta barkuak pilatzen dira portuetan, ezin dute merkantzia handiak eraman, gero eta ekospen gehiago daude eta ez daude barku asko eta ezin dute barku handiagoak egin zeren batzuetan Hispanoameriko kanalean ezin dira pasatu. Orduan, pizka bat bilatzen konponbideak. Ikusi nuen interesgarria eta divertigarria zela eta probatzeko ea nora den. Espektatibekin espero dugu denok bezala ahalik eta hoberen egitea eta zerbait eramatea, premioren bat edo zerbait gogoratzeko egon garela. Torneua robotik programazio aldetik zaila izango misio asko daude, eta misio horietan ondo egiteko, denbora asko beharra, ordu asko sartu beharra, eta gure asmoa da ahalik eta hobeto egitea, ea oindala 4 urte egin genduna hobetzen dugu, eta batipa beste toki batzuetatik junda baloreak eta proiektu zientifikoa landuta, zerbait sari itxoren lortzen dugu, metzat. Hortikan ikusten dugulako errezagoa izan daitekela, eta gehien bat ondo pasatzea, ikasleak ikustea beste mundu badagoela ikastetxetik aparte, beste ikasgai batzuk, beste ikastetxe batzuk, ikasle batzuk ezagutu, eta ondo pasatzea.